Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko eliza romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko baratzak edo eta basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Zangoza eta Rokaforte ezagutuko ditugu. Oraintxe bertan, Zangozan sartu gara eta sartu bezain laster holako eraikin ederra aurkitzen dugu. Eliza hau, Andramari erreginaren eliza, famatua da batez ere hemen daukagun ateangatik. Hemengo atea, ate ederra hau, dena eskulturaz gainezka beteta, da 12. mendeko ate bat, eta atean irudi ezberdinak ikusten ditugu. Azken finean, hau iaia liburu bat, non eta Erdi Aroko jendeak irakurtzen eta ezakitenak, unatetorri eta hemen bazituzten mezu ezberdinak. Alde batetik, hemen gaineko aldan ikusten dugu jainkoa Pantokrator, potera handiko jainkoa, eta bere inguruan ikusten ditugulako lau abere edo lau figura, arrano bat, asto bat, baita lehoi bat eta ingeru bat. Horiek dira lau evangelistak. Baitugu baita ere 2 ingeru eta 12 apostoluak. Azpian berriro aurkitzen dugu timpanoan jainko Pantokrator, eta lau pertsonai trompeta jotzen. Hauek dira apokalipsiaren aingeruak. Eta berez hemengo gai nagusia apokalipsia da. Apokalipsia azken epaiketa, eta hortxe dago San Miguel balantza batekin, alde batetik ditugu ezkerraldean zerura joango den jendea, jende ona, jende jatorra, eta berriz eskuinaldean infernura joanen direnak. Baita, sartu zituzten, lanbide edo langile ezberdinak, daukagu bat ferratzen, beste artesau batzuk ere, eta gero bukatzeko, azpian, atearen alboetan, alde batetik ezkerraldean 3 Mariak, eta eskuinaldean San Pablo, San Pedro eta Judas. Baina Judas kasu hontan ja dago bere burua hildu eta dago hortxe ukatuta. Atearen sarreran baita ikusten ditugu 2 monstruo bezala alboetan. Horiek dira nolabait ere elizara sartzen direnak, gaizki portatu badira,
izan dezakete olako susto bat, eta orduan horietako bat irentsi. Oraintxe bertan, Zangozako turismo bulegoan gaude, berez hemen aurrean daukagu Andra Mari Erreginaren eliza ederra, eta orduan, hemen Zangozan daukazue ondare puska bat. Ez bakarrik hemen aurrean daukagun eliza, baizik eta baita jauregiak, gazteluak, gazteluen aztarnak. Bai, ala da, baina dudari gabe, zuk aipatu duzun bezala, monumentorik esanguratsuena hause dugu, Andra Mariaren eliza. Bereziki, fama edo ospea eman diona eta aurre izan da. Horrek ez du esan nahi, barrualdeak ez duela interesik, baina aipagarriena edo beretan obra esanguratsu dena eta aurrea da. Bai ez, hemen dagoen komikia edo liburua, liburu hori dena dituen irudiekin, eta gainera berez, aski gainera sinatuta eta guzi dago. Bai, hori da, ikusi dut, etorri baino lehen pixko, harakatu duzula informazioa. Bai. Zuk erran bezala, bai, badugu zutabe batean, gero aipatuko ez zein, hortan, maisu arginak bere sinadura botazun, eta garairako pentsatu behar dugu, maisuak ez zirela artistak edo konsideratzen, horiekan ziren, artisa o argin, alako harriaren langileak. Orduan berak nik uste, Leodegarius izeneko honek, bere burutzat zeukalaia artista puntu hori, eta, esan zu, 1000 urte pasata ere, hemen jarrai dezala nire sinadurak, eta hortxe dugu, 1000 urte pasako dira aurki, eta hor dago arraroa da, Lizarran ere badago, baita horko jauregian, jauregi erromarrikoan, baita ere, sinatua dago, eta neko goz berezia, jakinta gainera ze jende pila pasatzen zen, eta gaur egun ere pasatzen da, hemen aintzinetik ez, Donoiako bidea, Aragoiko bidea, eta beraz, orduan baita publizitate bezala. Bai, zuk esaten duzu egia da, bai. Lizarrak eta Zangotzak hori daukate, Donoiako bidearen barna daudela, hiri garrantzitsuak direla, gainera Zangotza kontuan hartu behar dugu Nafarroaen ataria dela. Hau da, Erromesa Jakatik dator eta Aragoia zeharkatu du, baina Nafarroan sartzen delarik Zangotza lehenbiziko hiri garrantzitsua. Eta orduan ikuste bertak, orduko erregeak jabetu intzela, esan zula, guatzen eraikitzera, benetan esanguratsua eta garrantzitsua izanen den eraikina, eta alaxe utzi zigun. Bai, horrentxe bertan, zubia gurutzatu dugu, zubi ederra, neko berria, ezain berria ere, baitu baina, jendea galdetzen du ezote duen Eiffelek eraiki, homenek esaten dira, Eiffelek eraiki izan balu, hemen hau legoke jendez gainezka, jendez lepo. Baina ez ohartuko zarete, zubi metalik horren azpian, oraindik mantentzen dira albotako bi arkuak, eta horrek adierazten du aitzinako zubi hura, ezta? Garesekoekin oso antzekoa zena, Nafarroa mailan bai Gareseko eta bai Zangotzakoa omen ziren handienak edo, zazpi arkupekin, harrizkoak, erromanikoan eraikiak, baina hemen Aragoi ibaia izan dugu oso bihurria, eta izan ditugu uholdeak eta sustoak, eta azkenean erabaki zuten suntsitzea, botatzea, eta horren ordez, harrizkoen ordez, egiziguten Eiffelaen antza duen zubi moderno hau. Garairako moderna zena, bai. 20. mende hasierakoa? Bai, justu, bai. Zubia gurutzatu eta batean aurkitzen dugu Andra Mari Erreginaren eliza. Hori da. Eta ja daukagulako sarrera, herriko sarrera potentia. Berez, baude, oraindik ere, gauz gehiago hemen ikusteko, ezta? Zangotzan, bai, dudari gabe, esan bezala, eliza dugu monumenturi garrantzitsuena, baina, esan barra ere, karrika nagusiak Zangotzan markatzen duela halako ardatz zuzena, zubiarekin bat egiten duena. Eta egitura hori oso ohikoa zen Erdi Aroko herriak antolatzeko garaian. Adibidez, Nafarroa mailan baditugu Gares,
Baztanen Amaiur Maia, ez da, herrikaleak, erromesan norabait laguntzen duena, sartzen eta teatzen herritik. Zen gehiago. Gero Horreaga partean Ausperri eta Uritz, eta Zangotza holaxe antolatu zen bera gara, jaun orduan monumentu guztiak, zuk esan bezala, karrika nagusian inguruan antolatu ziren. Orduan aurki dezakegu beste bi eliza, San Salvadorrekoa eta Santiagokoa, jauregiak baditugu Mordoxka, baditugu, bai Santorokoa edo Bianako printzarena, hemen ere jaio zen Bianako azkeneko printzea izan zena, Albreteko Enrique, gaur egun supermerkatu biakatu dena, haren jauregia, baina, mintzat irudia kanpokoa jauregiaena da. Bai ez, gainera, jauregi guztien artean, batez ere bat, bai daukan urteengatik, adinengatik, eta baita ere, gauz bera ez, herrian sartu eta bapatien ikusten ditugu olako dorre batzuk. Hori izanen zen orduan, erregeen gaztelua edo jauregia. Hoi da, Bianako printzaena, gaur egun izen horrekin ezagutzen duguna, baina itzinean, orduko erregeak, Sancho Ramirezek eraiki zuenean, beretzako izan zen. Dena den, gaur mantentzen den zatia, pentsatu behar dugu, bakarrikan zela defentsarako zatia. Gainontzeko jauregia izanen zen, gaur egun karrika nagusian eta lauki hori osatzen duen etxe guztien multzoa, hori zen jauregi oso bat. Santa Maria eraino iritsiko zen, orduan pentsa zerako dimentsioa zekoan. Eta gaur egun herriko etxea dena, udaletxea dena, hori zen beraiek bizitzeko zuten zona residenziala edo orduan beste modu batez irudikatu behar duguango irudia bai. Eta lehen aipatu dugu, aipatu duzu nola badago karrika nagusi bat, karrika nagusi hori bidea jarraitzen du, kasu honetan gainera Doneiako bidea, berez harreman zuzena dauka herri honen, hiri honen sormenta edo sorkuntza Doneiako bidearekin, ezta? Bai, argita garbi, nik uste irakurri duanagatik dudari gabe Zangotza berria, Zangotza zarra Rocaforte denaren inguruan edo lekuan zegoen, eta Zangotza berria eraikitzen hasten direnean, 11. mendean, nik uste bertako orduko erregeak, Sancho Ramirezek lehen aipatu dizuana, bazuela buruan izan zula aurre ikuspen oso ona, ekonomiko aldetik, eta berak erabakizun herri bajo bat eraikitzea, Doneiako bidearen inguruan, gainera kuriosoa da, bitxia da, zen errege honek egin zuen lehenbiziko araua edo debekua izan zen, infantzo nafarrei ona etortzea bizitza debekatzea. Berak nahi zuena zen Frankoez birpoblatu hau. Eta Frankoek zekartzen zuten, merkataritza, dirua, Frankoak, gaur egungo frantziarrak. Orduan, lehenbiziko debekoa izan zen oso bideratua erromes mundu horrekin, ez da, Doneiako bidearen taldetik. Lizarran eta Garesen tapasten den gauz bera, azken finean Doneiako bidea gaur egun ezaguna da, batez ere bidean zehar aurkitzen ditugun elizak edo eraikin beresiak, baina azkenian baita ere ibilbide hau edo bide hau ez zen bakarrik erromesendako, baizik eta gainera baita zen olako ruta edo komertzialak eta komertzioa bultzatzeko, ez da? Bai, eta kontuan izan behar dugu, Zangotzan hasiera batean, 9. mendera arte, mairuen edo sarrazenoen mugan ginela, eta hori gaindituta gero, aragoidarrak ditugula orduan. Orduan beti izan gara hemen liskar konstante batean, beti hori aduana, orduko, esaten dira, zerga ordaintze atari horiek eta beti Zangotzan eta beti lotuta merkataritzarekin dudari gabe. Bai, ondoan daukagu sos derrei katoliko, famosoa, orduan barridekin harremanak ez dira beti arrasunak izan. Ez, gainera hemen beti esaten izan da, aragoidarrekin oso ongi eta gaur egun zugarrizko harreman ona dugu, berez gaina Zangotzaren hiritar asko erdi aragoidarrak dira, baina garai batean kristorenak egon ziren hemen, aragoidarren kontra. Orduan, hemen zuk aritzen zara turismo bulegoan, baina gero baita ere bisita giatuak eta egiten dituzu, ezta? Bai, alde batetik badugu turismo bulegoaren kudeaketa eta hemen zuk bezala. Erromesak edo zein turista oro atenditzen dugu, baina baita ere pixkot hori komplementatzeko, dosatzeko, hirian barna bisita giatuak egite ditugu, beti hasita elizatik, ez? Eliza daukagu beti abiapuntu eta hortikan aurrea eta barnean azalduta gero, bagoaz ordute erdiko bisita giratuak egitera.
Eta zuek zate enpresa bat? Zenbat lagun zate enpresan? 3-4, udan beti, udako garaian beti laugarren bat hartzen saiatzen gara, baina normalan 3-4, bai. Eta zer moduz, bistak guiatuak eta zer moduz ja? Hemen oso ongi, hemen herria oso erosoa da, esan nahi dut, hau da, karrika nagusi bat, eta ezker eta eskuin, ez da igo behar, dena lautada batean gaude, hemen bakizue Aragoi ibaiaren ertzean gaudela, orduan dena lautadatxo bat da. Orduan, bisita gehatuekin oso eroso jaten gara, gaztelura, gero jaten gara udaletxeko arkupetara, eta oso ongi. Eta, horien arte, solastu dugu bakarrik jauregiaz eta elizak eta, baina noski Zangozare lotu behar da, beste dozein leku bezala, baita bertako gastronomiarekin, bertako produktuekin. Bai, bereziki hemen badugu gora aipatzekoa den produktu bat, potxa izenekoa, potxa oso zangotzarra da, egia da beste herritan ere, eraiten dela eta lantzen dela. Baina zangotzako potxa, badu bere izena, eta hemengo jatetxen ikuste guztietan aurkitzen aldela lehenbiziko plater bezala, bere barazkiekin, beti sukaltzen delako azenario eta tipularekin, beti aurkitzen alda. Bai, gero ikusko ditugu baita ere inguruko paisaiak, baina aipatu behar da, baita bertako paisaiak, naiz eta gutxi gorabehera gaude ia Pirineotik arras gertu, hau oraindik ere izanen zen Nafarroako erdialdea, ezta? Bai, nahi zen hori zait sobera gustatzen, hemen deitzen diogu garai batean jarri zioten mendiberaren termino hori, mendibera, edo aurre Pirineoa, oso aurrea, baina bai, hemen azken finean Pirineoaren oinetan gaude, eta Pirineoko 3 ibarrek, Aezkoak, Zaraitzuk eta Arronkarik beti izan dute Zangotza, igual garai batean gehiago, baina bai hiri merkataritza harremanak egiteko, erosketak egiteko, beti jaisten ziren, eta batzuk oraindikan ohitura mantentzen dute, jaisten dira Zangotzera erosketak, eta haien, Orduan, baita erran dezakegu, hemen badagoela olako baita klima aldaketa edo nolabait ere olako transizio bat, baina gero baita ere kulturan eta gozbera orduan. Daukagu Pirinoko herriak eta gero baitugu Aragoiko, Baiarako nolabait ere, orduan hemen baituze baratzak, baituze mahastiak eta gainera baita Pirinioetatik etortzen diren produktuak. Hori da, hemen pentsatu behar dugu Leireko mendilerroak markatzen duela, zuk aipatu duzun bi klima aldaketa hori, eta klima aldaketak ere nahita nahi ez, adierazten du aldarte edo ere baratze aberastasun puntu hori. Orduan bai, hemen Zangotzak harremana handia du Pirineoekin gertutasunagatik, baina zuk esan bezala, Aragoiek ematen dugu, Ibaiak ematen dugu aberastasuna handia baratzan. Orduan, erronkari batean lantzen ezin dituzten barazkiak hemen ditugu sobera. Tomateak bera, txikiak egiten diren bitartean, Zangotzan kristorenak izaten dira. Bai, ez, joanen gara orduan herria, ezagutzera? Venga, guazen ba. Guazen ba. Berriz ere, Ainhoa Elizaldekin gaude hemen, eta orduan, zu alde batetik lan egiten duzu turismo bulegoan, baina gero baita ere enpresa batean zaude eta bisita guiatuak egiten dituzue. Hori da, pixkot turismo bulegoko lana osatze aldera, txalde parteetan eta bisita guiatuak egite ditugu. Beti aipatu bezala, abiapuntua hau izaten da, orduan nik turistak hemen esertzen ditut, emateetolako azalpen historiko, pixkot kontesto historika, Zangotzan handik datorren, Rocafortetik, eta gero aurrera ateatzen gara, aurreko zuk etxan duzun bezala, komiki hori azaltzera. Bai, berez, ate nagusitik sartu gara,
eta printzipioz, Leviatan edo Atian dauden bi buru horiek ez digute irentzi, orduan gu pertsona ona gara, orduan. Ba, ezakit, zalantzak ditut, ez? Hombre, gaur egun ez dugu hainbeste sinisten, ez? Aitzinean bezala, baina nik uste imaginatzen ditut garai batean, guziak badazpada eskuin aldetik sartzen, ez da, idiaren azpitik eta ez monstruoaren azpitik, azkenean gogoeta eragite hori saiesteko edo, bai. Eta, bueno, hemen barruan gaude, eta atea noski zoragarria da, baina hemen barrukaldea hau ere ikaragarri ederra da. Bai, gustatzen zaizu? Bai, noski. Jendeak beti galdetzen du, eta barrukaldeak merezi aldu, eta egia da, taurreak eramaten dula fama eta ospe guztia, baina niretzako barnalde honek ezakit bere xarma badu, ez? Hemen ikusten aldugu nola hasi ziren erromaniko puro batean, osoil batean eraikitzen, ez? Bereziki burualdea, daukaku xakako ajedrezatuak, puntu erdiko arkuak, romanikoan estilo guztiak bete-betean. Baina gero, Elizak etzien ez dara egiten urte batetik bestera, ez da 10 urtetik 10 urtera, orduan, Eliza honek 200 bat urte bai. Orduan, dorrea, bera, hori trantsizio bat izan zen, ez, erromanikotik gotikora, arkuak ikuste ditugulako, gotikoan eraiki zituztelako. Eta nik bereziki maite dudan irudia, hemen, gure gibeleko hau da, hemen aitzinean, imaginatu behar duzue, leio bat zegoela, leio romanikoa, bere kapitel ikustu zuen landuekin, baina nahi izan zuten Eliza nora bai zabaldu, horretako San Migueleko kapera zabaldu zuten, eta esan zuten, botako dugu behar-beharrezkoa den leio zati hori. Eta niretzako nahiko erabaki modernoa dobentzat, ez? Ona izan zen, eta jaiki zuten arkua gotikoan, zorrotza, arku zorrotza, eta nik beti hori aipatzeo detakit gero jende, baina jende gustatzen zaio, igual bere kabuz ez dira hartzen alako detaietan. Bai, hortako beti ere beharrezkoak dira gidaria, noski. Bai, horretako gu beharrezkoa gara, noski baiet. Berez interesgarria da, gainera nola dagoen horta, zuk erran duzun bezala, bi arkuak eta gaina... Bai, bata bestean gainean jarreta. Hoxe lotutak nola dauden, arras soluzio ona, ederra. Hori da. Eta lehen, atzen duzait aipatzea, baina ateko eskultura guzti horiek eta gaur egun harria biluxik dago edo ez dauka kolorerik, baina garai batean noski hemengo eskulturak, hemengo bai kanpoko atea baita barrukaldean eta dena koloreztatuta zegoen, ez da, dena kolore biziekin. Hori da, romanikoan etzen zentimetro bakarra ere margotu gabe uzten. Guzti hau bai barnealdea bai kanpoko aldea imaginatu behar dugu kolorez, gainera kolore biziki argiak erabiltzen zituzten, azkenean saturazio kromatiko fuerte hori balio simboliko bat zuelako, orduan dena zen komiki moduko bat edo liburu moduko bat, izan ere liburuak monasterioetan bakarri gordetzen ziren, praileen dako, orduan azkenean ataurreak ziren erakutsi eta irakatsi behar zuten irudiak, eta horretako okreak, gorriak, urdinak, berdeak ezakit. Hainbat kolore abiko zituzten, gaizkia eta inpernoa gorriz, edo ongia eta horiz eta suabeagak, orduan oso balore simbolikoa zuten. Baita, erranduzun bezala, eraikin hauek Elizak batez ere, nahiz eta aspaldian eraikin edo aspaldian eraikitzen hasi, gero, azken finean dira olako eraikin biziak, ez da, mendeak pasa eta gauz berriak sartzen dituzte, eraikin berriak edo erantzi berriak egiten dizkiote. Hemen kasu honetan, badaukagu alde batetik erretaulo hau ez da erromanikoa. Bat ere ez da bat ere romanikoa. Erretaulo hau 16. mendekoa da. Plateresko aragonez deitzen den estilo batean osatu zuten. Nik uste estilo hori hemen Nafarroako ekialdean eta Aragoiko 5 bilasetan eta garatu zela. Italian berpizkundea ematen den bitartean, lekuan lekuko estiloak ere garatzen dira, eta Santa Marian ekarri ziguten erretaulo hau politala ez, hori bakoitzaren epaiketa da. Baina Dona Maria dauka gainera zilarrakin, taola estalita... Irudi polita da. Barrukoa egurrezkoa da, egurrezko taila bada, eta bainatuta edo zilarrean. Eta hemengo tailerretan, izan ere Zangotzak 14. mendean izan zuen aurre Pirineo eta Pirineo aldeko zilarren tailerrik garrantzitsuenak. Zubiaten bazara Zaraitzutik, Erronkaitik, bertako
ezakit inzensarioak edo lanparak edo alako zilarrezko lan guztiak Zangotzako tailerretan eginak daude, eta izate dute Sang marka hori, hori Zangotzan eginak markatuta. Bai, lehen aipatu dugun bezala, azkenian Doneiako bidea ez da bakarrik erromesendako egindako bide bat, baizik eta gero artisagoak, merkatariak eta erakartzen ditu, eta orduan hortik pixka batez, olako tailerrak eta sortzen dira olako hirietan, azken finean errega hori nahi zuen, ez? Bai, azkenean erromanikoarekin batera esaten da, ekonomia, Nafarroako ekonomia suspertzen dela, eta zuk esan bezala, horrekin batera hiriak hazten dira, merkatariak ere bikoizten dira hirietan eta herrietan, orduan ez da bakarrik Doneiako bidea eta lau erromes pasatza, eta horrekin batera ekarri zuen susperraldia, Nafarroan. Judotarrak ere, egunet etorri ziren? Guk dakigula ez, hemen frankoak, hori da, merkatari frankoak. Eta gainera ezakitu hartuko zineten, enbeste merkatari izan omen zen garai batean Zangotzan, erabaki zutela ataurreko irudi bat, merkatari bati dedikatua egotea. Ezakitu hartu zareten hor, estatua batean, estatua kolumna batean, eskuinekoa, hor merkataria zen apostolua, Judas Iskariote, eta hori, alde batetik, gaizki egin zuen, gaizki jokatu zuen, baina beste alde batetik merkataria zen, eta badu, bere sabelean gainean inskripzio bat, Judas Mercator. Argita garbi adierazten nahi da, bai, merkatariak, adi biltzeko, ziria sartzen badute haien salerosketeta. Gainera gaixoak ikusten dugu, bere burua hil duela, Bai, hor urkatuta 1000 urtez dara, orduan abisu oso argia da, merkatarien dako, bai. Gero baita ere, hemengo lurra, ikaragarri ederra da, egurrezkoa, eta baita ikusten ditugu zenbaki batzuk. Bai, zuk ze uste duzu direla zenbaki horiek, turistei beti galdetzen dut, pixkoat ere beraiek hausnarra ezaten, bestean nire txapa bakarrik izaten da pixko monotona, orduan beti esaten dut. Utziko ezkizuet 5 minutu pentsatzeko, eta baten batek asmatu izan dit, gutxik, baina baten batek asmatu izan dit. Zineman bezala ez, zineman sarrera hartu eta zenbakiarekin. Kasuetan tunbak edo jobiak ziren. 18. mende arte, tipikoa edo, logikoena ez zen, leku sakratuan jobiratua izatea. Eta ze leku gobea, hau baino ez da, Zangotzako Andra Mari Eliza, orduan, han hasten da bata, lehenbizikoa, eta badoaz, urrenez urren, ustut azkenekoa 102 o alakoa dela. Eta hor dagoena da, hemengo biztanle xumeena eta bai, edo guztiz kontrakoa, ez da, geroz eta aldareago gertutik egon, eta maila ekonomikoa edo bintzat ordaintzarena hobeki eginen zuten. Baina gero 18. mende amaieran, arrazoi higienikoengatik, etorri zen arau bat, erregeak esan zuen, aski da, higienea garrantzitsua da, eta hiri kanpoetan hasi ziren hilarriak sortzen. Iparralden ikuste ez zela inbeste hori eman, oraindik ere, baina Nafarroa beheran bai. Hotz gehiago egiten du, eta orduan ez, oraindik ere jarraitzen du hilerria. Berez baztanen eta oraindik ere hilarriak estela diskoideak eta ikusten ditugu, Etxalarren egon ginen, ikusi genituen baita ere Elizondoan, baina noski hori ere, azkenean erabaki zuten hilerria herritik kanpo eramatea. Ederra, Eliza. Ederra, bai. Zakit. Koroan eta ikusten dugu baita ere, horko dauden leiho hori, holako bidriarekin. Oso behirate polita da, baina aitortu barra dut modernoa dela. Imitatzen du Erdi Aroko motiboekin eta egia esan oso ongi egina, baina ez modernoa da. Uste dut 18. mendekoa, galako zerbait, ez da Erdi Arokoa. Jarraituko dugu herria ikusten, ez da? Goazen Eta orain nora bagoaz, jauregiren bat ikustera? Nik erakutsi nahi zuen, lehenbizi pasako gara Arkupetatik, gaina gaur ostirala merkatu ospatzen da Zangotza, orduan ikusi beharreko ere... Orduan oraindik ere merkataria badaude. Herriberatik datoz, baina etortzen dira. Eta haren atzean ikusiko dugu Bianako printzean gaztelua. Arras ongi. Ale, goazen. Goazen.
Eta orduan hemen daukagu beste ama birjin bat. Bai, hau, Zangotzako ikuste garrantzitsuena dela, hau da, Norako ama birjina. Hemen neska eta emakume pilo bat, Nora deitzen dira, honengatik, Zangotzako patroia delakoz, Nora. Berez, Santa Mailakoa ez da, badu bere ermitatxoa, bere baseltxatxoa, baina, pixko konpainia negotearren, honak arri zuten dola urte batzuk. Eta kariño handia diogu, oso zarra da, 13. mende amaierakoa, erromanikoa da, baina trantsiziokoa, esaten dugu trantsiziokoa dela, izan ere, hori, baina dobles dura horiek, saiatu mazioten pixko naturaltasun hori, aurrare kokatu zuten albo batean, maitasun hori pixkota eazteko, ama eta seme artean, orduan trantsiziokoa bai, baina erromanikoa bai barkatu, baina trantsiziokoa. Gero seriotasuna, soltasuna, egurrezko taila dela, hori erromanikoaren aldetik mantentzen du. Eta gero daukagu olako arkotxo bat, ez? Bai. Hori, ate bat zen, leiho bat? Bai, hor, aintzinean ate bat omen zegoen, eta kontuan hartu behar dugu, kaperatxonetan bazegoela bataiatzeko harria, dola 27 urte arte hemen izan zen. Zeren edo norentzako sarrera zen, kriston sarrera ederra dugunez, nor sartzen zen hemendik, uste da, usteak beti erdi ustel, ez da? Baina agoteen dako erreserbatua edo baztertua zegoen sarrera bat zela. Orduan hemen baita ere, baziren agoteak hemen ziren. Ezin dut argi eta garbi eta ezin dut eskua zuta inarri, baina uste dugu baietz. Irakurri dugunagatik, hemen omen zen ere, igorri aldetik eta dorri zen familiaen bat edo beste, beti zura lantzen zutenak eta artisau oso onak zirela, baina leku guztietan bezala, baztertuak izan ziren, hori gaina uste zen leprosoak zirela, hariman leprosoak zirela, orduan, nik imaginatzen dut, haientzako sarrera zela, behartuta zeudela, bataiatzera sartzen ziren aldiro, baina bakizuenez, ez omen ziren kristauak edo haindikan ez ziren kristautu, haiek paganoak ziren, beste jainko-jainkosa batzuetan sinisten zuten, orduan, igandero, domeza zegoen aldiro, behartuak ziren, bataioa hartzera, eta nik imaginatzen dut, hemen atzean eseriko zirela, sikera aldarea ikusi gabe, modu horretan. Zure eske bereik ez dagoate orduan hilobirik hemen ez da? Ez, uste dut ez. Nora Zangotzako patroia izateaz gain, ere konsideratua izan da Almadiazainen patroia. Izan ere, bakizu hemen, Aragoi bai iristen da, Aragoi ezka eta Zaraitzutik hartzen dugu haren ura, eta Almadiazainak egunero jaisten omen ziren, Jasak urtegia egin arte, egurra jaisteko modua zen. Orduan, esaten da, beti Almadiazain horiek ohitura zeukatela besa eta otoi egiteko norarik, orduan beti, haiek ere zekiten ez igeri egiten, modu bat zen ere, haiek ziurrago joateko Zaragozara ino, bidai arriskutsu horretan. Herria ikusi nahi genuen, baina oraindik ez gara Elizatik ate? Eliza honek ematen du, Bai. Txikia da, ez da sobera handia, baina baitu bere sekretutxoak, baina joanen gara. Orain bai ez, orain ja, bagoaz, eta ja ikusi behar dugu jauregia eta bar. Zen eguzkitara. Hoxe da, bai. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.